Dios bakoitzak dauka 20, 25 minutu hitz egiteko, gero galdera erantzunak etokiko dira eta gero osnarketarako tartea ere irekiko dugu. Iaz, ba, egin genuen saioaren bukaeran, ebaluazioan esaten zen ba, oso tarte txikia egon zela parte hartzeko, ez? Eta publikoak ere parte hartzeko nahi genuen dinamika bat landu, eta gero ikusiko dugu ba, zelan lantzik dugun, ja lehenengo saioa hau amaitzen dugunen. Beraz, besterik gabe, loreak ditza. Arratsaldeon, eskerrik asko. Plazer handi bada, hemen egotea, horrelako publikoa izatea. Eta ia nola ateratzen den hau, ezta? Bueno, gure hitzaldiaren izenburua ezkerreko eraldaketa feminismotik. Bueno, ba, jarri genuenean, berbada, bueno, nik orain pentsatzen dut, bueno, esan genuen horixe egokia, oso ondo dago, eta guain pentsatzen dut, joder, eta orain zer esan behar dugu, ezta? Ezkerreko eraldaketa feminismotik. Hori dana, hori bakarrik. Bueno, ni pixka bat filosofatu ingo dut eta historiatik ekarriko ditut aipamen batzu, nola ez, Rosa Luxemburgorenak, besterik gabe konferentzian gaudelako, eta zerbait ere esan zuelako, naiz eta Rosa Luxemburgoren garaitik euri asko egin duen, eta bueno, feminismoaren alorrean ere, feminismoak ikaragarrizko urratsak eta aldaketak ekarri dituen ez. Bueno, ezkerra, eraldaketa eta feminismoa. Bueno, nik esango nuke iruditzi direla, baina irutasun bat edo irutasun bakar bat izan daitezkela. Eta behar bada, orain abiatzen dugun gogo eta honen edo berearena, eta uste dute berearena ere bai, jomuga bat izan litekela ezkerra, eraldaketa eta feminismoa, sinonimo ez dakit izango diren, baina eskutik joan beharrekoak izan behar dutela nolabait azaltzea edo eztabaidara hartzea bestela, besterik gabe, ezta. Beste modu batean esan liteke, ez? Behar bada sozialismoa eta gaur egun sozialismoak egin duen historiarekin eta bereziki hainbat alderdi politiko sozialistatzat bere burua defendatu izan dutenek noraino iritsi dira edo beste modu bat esan da noraino ez diren iritsi ikusita sozialismo hitza bera ere zerrotedan galdetu beharko genuke, ezta? Eta bueno, horre agian esan liteke, sozialismoa berpentsatu beharko dala gaur egun feminismoaren paradigmatik, ezta? Feminismo, oi, sozialismo hitza, ez? Leku batzuetan, bueno, berreskuratu beharko hitz bat behar bada, baina gaur egun ez dakitain beste erabiltzen ote dugun, eta agian beste hitz batzukin erosogo ibiltzen gara, eta esango nuke Europako ezkerrak, bereziki, bueno, edo nik ezagutzen dudan arte, sozialismo hitza baino gehiago agian beste termino batzuekin izendatzen dula bere burua. Bereziki, agian alderdi politiko klasikoetan antolatua ez dagoen ezker hori, ez da? Neurri batean badirudi, ezkerra, ez dakit inoiz baino gehiago, baino behar bada alderdi politikoetetik kanpo baitago gaur egun, ez da? Eta, bueno, baitz horiek izango lirateke, antikapitalismoa, kapitalismoaren aurreko alternatiben artikulazioa, komunaren, alegia haman komunean, dugun horren ekonomia feminista, gobernantza modu berriak, parte hartze politiko anitzak eta benetakoak, bueno, bestela esan da, demokrazia hitzaren beste formulazio bat, ez da? Ze egia da, demokrazia hitzak momentu honetan, bueno, gure gizarte honetan, eta egun erikusten dugu edabideetan, demokrazia tzat hartzen dena, edo demokraziaren sinonimotzat hartzen dena, geroz eta gehiago dela kapitalismoa. Bai? Askotan esaten da demokrazia, Europako demokraziek auta beste, eta ari garen esaten da Europako sistema kapitalistek, ez da, neoliberalek, eta nolabait badago berdintze bat, ez da, demokrazia, kapitalismoarekin, neoliberalismoarekin, inkluso gerrarekin, eta imperialismoarekin, bueno, lerro berean edo logika berean jartzeko joera bat, ez. Eta hain zuzen, segurazki, demokrazia, bere definizio
jatorrizkoan, edo gutxienez bere definizio humanoan justu kontrakoa izango litzateke, ez da, demokraziak antikapitalista izan behar du, demokraziak ezin du imperialista izan, demokraziak berdintasuna ekarri behar du, demokrazia justizia sozialaren egikaritza bada, ez da. Provokazio bezala esan daiteke, nahi esaldi asko gustatzen zait, eta da, lehengo sozialismoa ez ote den oraingo feminismoa, bai? Eta hemen horreta izango dit, ez, inondik inora, gauza diferentea dira, ez da gira. Eren egun telesail amerikar bat ikusten, ze bueno, horrelakoak ere ikusten ditugu, eta grazia egin zidan, personaje batek esaten zuelako, lehengo gizonak oraingo emakumeak dira. Bueno, planteatzen zen historia zelako, oraingo gizonek ezkondu nahi dute, umeak izan, etxean egon, zaintza, eta gozoiek ez. Bueno, hau txiste bada ez da, baina esan nahi dute. Grazia egin zidan eta esan un bono, ba, lehengo sozialismoa berda da, oraingo feminismoa da. Honek uste zentzu gehiago dula, telesaian esantezuna baino, eh? Baina, bueno, eredu bere erakiz. Ni uste gakoa hor nunbait badagoela, ez da? Neurri handi batean gaur egun ezkerrak, bai alderdietatik, edo eta gizarte mugimenduetatik markatzen edo interpelatzen ari dan eremu, injustiziazko eremu horiek edo interbentziorako eremu horiek edo nolabait programa politikoan edo agendan jarri nahi dituen eremu guzti horiek, ez? Dela prekaritatea edo ingurugiroa edo hezkuntza sistemak edo etxe bizitzen arazoa edo lanaren edo lan eztarena, bueno, ba, justu eremu guzti horietan jakina gizon eta emakumeak daude, ezta? Baina datu guztiek esaten digute, eta hemen bertan, emakumeak daudela, eremu berez, injusto horietan, egoera subordinatuan. Bai? Orduan, nolabait, ezkerrak edo, sozialismoak edo interpelatzen dituen eremu horietan, generoaren lerroa sartzen da zuzen-zuzen. Hain zuzen, injustizia horiek esplikatzeko eta nolabait ulertzeko benetan zer gertatzen ari da. Bueno, Rosa Luxemburgok gogora ekarriko dut, pixka bat, bueno, denok ezagutu dezagun, oso emakume interesante izan zen, ikaragarri, bai. Bueno, ba, bere jardun politikoan, jardun personalean eta bere pentsamenduan, ez da. Bueno, Rosa Luxemburgok eta garaiko besteek ere bai, baina esatez duten sozialismoa edo basakeria, ez? Sozialismo o barbari, beste modu batia esan da, ez da. Eta baita esaten zuen, sozialismoa da demokrazia modu bakarra. Demokrazia ez bada sozialista, ez da demokrazia. Bueno, pixka bat, gaur egun guk ere oi hartzen horretan hitz egiten dugun bezala. Badu beste esaldi bat interesgarria, aztertzea merezi duena, Rosa Luxemburgok, eta da feminismoari lotua. Bueno, aurretik esango dizuet, Rosa Luxemburgok bere burua feministatzat zuela, kontuan euki behar da, garai hartan feminista izatea, bueno, hori ere definitu inbarko genukela zertzan zehazki, baina modu guziz behako soarki izan zuela, bere lan politiko guztia egingo zuela gizonen artean. Etzela emakume gaietaz arduratuko. Beste modu bat esan da. Ez zutela kondenatuko bigarren mailako gaietaz arduratzen. Berak goi mailako politika egin nahi zuela. Eta momentu horietan goi mailako politika pasatzen zen, bueno, bizar handidun gizoien artean leku bat lortzera. Bueno, leku hori lortzeko noski emakume autodeterminatu ikaragarri bat izan zen, ezta. Bueno, esaldi eder bat Rosa Luxemburgorena, ez? Berbada gaur egungo begitatik ere kritikatu litekena baina, eta esaten du, ezkerrekoa izan gabe feminista izatea, estrategiarik ez izatea da, bai? Ezkerrekoa izan gabe feminista izatea, estrategiarik ez izatea. Eta ezkerrekoa izan eta feminista ez izatea, sakontasunik ez izatea da. Bueno, hor formulatzen da, lehenengo aldiz, nolabait, hasieratik esaten genuen hori, ezkerra, sozialismoa, feminismoa, sinonimo badira edo ez badira, nik uste du feminismoak alako bide luzea egin du, luzea, sakona eta zabala, azken egun urtetan,
bueno, ba, behar badak hasik sozialismoaren beraren eremu ere nolabait barruan sartu duela, ezta? Baina orduko Rosakia biak lotzen zituen, ezta? Esan dugu Rosaren garaian feminista izatea bereziki zela edo feminista den ezaugarri nagusia zian sufragista, bai? Sufragista burgesak, emakume burgesak, bai? Nolabait feminismo hitza erabiltzen hasi zirenak emakumeen eskubide politikoak, beste beste bozka, baziren beste batzuk ere, bai? Ondarea eredentzian jasotzeko eskubidea eta horrelakoak erabiltzen hasi zirena. Egia da, behin bozka lortuta feminismo etiketa erabat alboan utzi zutela, ezta? Bueno, zer esate zuten Rosa Luxemburgok edo emakume sozialistek eta bereziki Rosa Luxemburgo aina edo gehiago feminismoan garrantzitsu izan zen Clara Zetkin. Zer esate zuten, bueno, sufragismo honen aurrean, ezta? Bueno, berai esate zuten azken finean sufragiste edo burgese emakumeen berdintasuna, bozka berdintasuna bilatzeko estrategia horretan azken finean bilatzen zutela zela sistema burgesa, sistema liberala, kontserbadorea indarrean mantentzea, bai? Hori zela. Orduan beraiek proposatzen zutena zen ez zuten esaten emakume burgesek ez lukete bozka emango edo agian eman beharko, bai? Baina esate zuten benetan benetan bozka eskubidea emakume proletarioek behar dute, ezta? Eta baita ere gizonezko proletario, jakina, ezta? Zergatik, bueno, ba, emakume proletarioak eta gizon proletarioak direlako sistema ekonomikoaren oinarrian daudenak eta hor pairatzen dituztenak injustiziak eta aldi berean ekonomia eta herriaren garapena, dirua, aurrera bidea, beraien bizka egiten zelako, ezta? Bueno, oso netzako kontzeptu interesantea da nolabait emakume proletarioa, hori garai hartatik beti horrela deitzen zuten, naiz eta gero emakume hauek umeak eziko zituzten, etxeko lanak egingo zituzten da guzti hori, baina emakumeak proletario gisa ere konsideratzen zuten, eta eriko askok eta askok bereziki tradizio sozialistakoak lantokitan egiten zutelako lan. Eta nola orduan emakume hori proletarioa dan eta aldi berean proletarioa delako arazoa eremu ekonomikora etortzen dela. Bai? Ez da bakarrik nork aginduko duen orduko gobernuetan edo nola kudeatuko den botere hori, baizik eta arazoa ekonomiatik abiatzen da. Bueno, noski oso planteamendu marxista da, ezta. Eta bukatzeko Rosaren beste aipamen bat, honekin berarekin, bueno, emakumeen borrokak esate zuen, zentzua du, edo balekoa izango da, baldin eta proletariado guztiaren borrokaren azkartze bat ekartzen badu. Bueno, zentzu honetan, onartu behar da, emakumeen borroka sozialismoaren menpeko borrokatzat planteatzen zuela. Egia da baita ere, eta hori esatea justua da, ordura arte, bueno, alderdi sozialdemokrata askotan joera izan zela emakumeen mugimenduak edo mugimendu feministak alderdiaren barruan eta azpian eta menpean antolatzeko joera, eta bueno, Rosa Luxemburgo eta Clara Zetkin izan zian lehenetarikoak esan zutenak, ez, emakumeen mugimenduak autonomak izan behar dira, gu antolatuko gara, guk erabakiko dugu non egiten ditugun behirak, nola egiten ditugun, guk eukiko dugu gure divulgazioareko aldizkari propioa, eta bueno, neurri batean, bigarren mailako izateari ez zioten nolabait soluzio bat topatu, bueno, gaur egun ere hola gaude, baina aldi berean autonomiak uzten dizu, bueno, zeure buruaren jabe izaten gutxienez, ezta? Ez egotea, ba, zuzendaritza gizonezkoen zuzendaritza baten menpeko sanetara jarria, bai? Beste ezaugarri bat oso importantea garai hartako ezkerreko emakumeetan eta, bueno, beraientzat kasik borroka laborala, soziala, proletario dena dina da, pixka bat, bereziki Clara Zetkin, Rosa Luxemburg eta Espartako jendearen zat.
imperialismoaren arazoa eta gerraren arazoa, ez da? Eta, bueno, horre Clara Zetkinek beti izate zuen hori, emakume burgesaren eremua etxea da, eta emakume sozialistaren eremua mundu osoa da, ez da? Bueno, internazionalismoaren bidetik, ez? Eta hau prestatzen ari nitzala, eta justu esaldi honekin lotutan, gogoratu nitzan, orain urtebete ondarroan bilgune feministak egin zuen batzarrean, azkenengo maiingurua nola gine rolan feministak, ba, anginen feminista, bertzale, ezkertiar, independentista, sozialista, komunista, ismo guztietakoi, esan zigun, bai, baina zuek, emakume zuri, bertzale, ezkertiarrok, zuek zarete, gure herrialdetatik datozen emakumeak esplotatzen dituzuenak. Eta gure herrialdetan, azken, mendetan, egon den esplotazioaren onuradun zaretenak. Bueno, ba, dasaren ba, bai egia da. Bueno, hau da, feminismoaren ezaugarri nagusietako bat, eta behar bada, ezaugarri importantenetako bat. Eta uste du lehen, olatzeke, aipatu dula zerbait, ez da? Eta da, feminismoa nola hasten den emakume burgesarentzat eskubide politiko jakin batzuk, alegia bozka eskatzen, eta nola iristen den, kasi, esango genuke, humanotzat har dezakegu subjektu hori, orain artean beti gizona izan dena, ez da, baina emakumeare bada, izan ditzazken arazo eta menperakuntza guzti horiek bere egiten ditu. Eta hori da feminismoaren ba, ekarpen nagusietako bat, ez? Esan nahi dut, Angela Davisek, adibidez, Angela Davis, bueno, pentsalari filosofoa iparamerikarra, eta, bueno, ezaguna da, oso feminista eta sozialista, hain zuzen, nolabait, Clara Zetkinek zioen hori dakar edo Jean Rolandek guri esan ziguna ondarroan orain urte bete, eta bueno, beste askotan aipatu den hori dakar, ez da. Eta Angela Davisek gaur egun esaten du oraindik bere bestasunetik, ez da. Feminista burgesek euren emantzipazio estrategiekin tematuta daude. Ohartu gabe euren klase sozialen isla direla tresna horiek, bai? Eta ez direla baleko, langile klaseko eta razabeltzeko emakumeentzat. Alegia, Angela Davis iristen da feminismo zuri, europear, hegemoniko eta heterosexualari esatera, baina, bueno, feminismoa zertzen orduan, zuek, doainik, luxuzko erietxetan, abortatzeko eskubide izatea, hori alda feminismoa. Eta zer gertatzen da beltzekin, eta zer gertatzen da langileekin, eta zer gertatzen da bazterreko jendearekin, eta zer gertatzen da lesbianekin, eta zer gertatzen da arautik kanpo dauden guztiekin, ez? Horientzako ez dago feminismorik, ez? Eta bueno, horrazten da, lehen esan dudan bezala, feminismoak bere baitatik, bere pentsamendu paradigmatik dakarren ekarpen handienetako bat, eta legia feminismoak dagoeneko ez da feminismoa izango, feminismoak izango dira, emakumea ez da, emakumea izango, emakumeak izango gara, areago, behar bada, emakumeak ere ez gara izango. Eta orduan, borroka, menperakuntza, desberdin horiekin, nola lortzen dugun, elkartzea. Eta hori da, bueno, ba, intersekzionalitate, hitz, txusi, horren bitartez feminismoak izendatzen nori, duen hori, ez, boto eskubidetik, iristen gara, pobreziara, pobreziatik, arrazara, arrazatik, sexo operaketatik, generora, generotik, kulturara, kulturatik, hizkuntzara, denak dira menperakuntza sistemak, eta ez kasualitatekin, nahiz eta bakoitzak bere ezaugarriak izan, menperakuntza sistema illa guztietan, menperatzeko teknika berdina da. Eta hori da, naturalizazioa, eta nolabait, zu horrela zara, horrela izango zara, beraz, ezingo zara aldatu eta beti izango zara menpeko. Eta bueno, formulazio horiek errepikatzen dira menperakuntza sistema guztiak. Kapitalismoak behar bada, feminismoaren aldarri batzuk bere egin ditzazke.
esan nahi dut, askatasun sexuala edo erreprodukzioaren kontrola edo emakumeen aurkako indarkeria desagertuta ere sistema kapitalistak aurrera egin lezakela. Bueno, posible da, bueno, hori bada gaur egun pentsatzen dugu, ezta? Kurioso da, sistema kapitalistak ez bakarri feminismoarekin, baina beti antisistema izan diren mugimenduekin gaur egun antisistema horiek araura ekartzeko duen kapazitate hori, ez? Eta nolabait, feminismoari ere neurri handi batean, edo neurri txiki batean, baina hori ere gertatzen nahi da, ez? Lehengoan lagun batek esatezian, Ola aldizkarian, artikulu bat agertzen zela, Ola aldizkarian, feminismoaren gainean. Ez nahi du zerbait pasatzen nahi dela. Bai, orduan, egia da, momentu honetan sistema kapitalistak proposatzen dula emakume boteretu eta individualista eta oso liberalismoaren balorekin egingo duen bat, aldi berean feminista gisa agertzen duna, baino aldi berean antifeminista izatea exigitzen diona, ez da, postfeminismoa, esango du, bueno, bai, bueno, hau egiten du mila konturekin, lehen, Jolanda txatezen bezala, alternatiba ezari beste kolore bat jartzeko. Bueno, eta zer dio literatura marxistak, ba, pixka bat guztionen inguruan, ez da? Ze, bueno, emakumeen zapalkuntza, ba, pausatik hasita, lehenago ere bai, eta ondoren, ba, marxismoak edo sozialismoak sarritan landu duen gai bat da, ez da? Bueno, niko, xinplean, azalduko dut, zegero Julek emango du sakoneko kargako mezuak berakotako egin. Orduan, kapitalismoaz eta patriarkatuaren arteko harremanaz, alegia, kapitalismoa, genero sisteman, desberdintasunean, oinarrituz, nolabai sistema, injustu eta menperatzaile badela emakumeentzat, horren gainean asko idatzi da, ezta? Eta horren oinarrian, bueno, ezkerretik begira, ideia nagusia da esatea, produkzioa, merkantzien produkzioa, bai? Eta erreprodukzioa, lan indarraren erreprodukzioa, alegia, umeak egin, ez jaten eman, lotan, bestea, bakunak, auta, bestea, eta guzti hori, bi mundu banatu izan direla, generoz banatuak egon direla, bat izan dela prestigiotsua, bat izan dela ordaindua, eta beste izan dela ez prestigiorik, ez kontuan hartua, ez ordaindua, eta sistema produktiboa, sistema erreproduktibo doaineko horren gainean eta horren bizkar hasi dela. Eta horren gainean, kapitalismoak, edo kapitalismoak kudeatzen dutenek, nolabait, aberastu direla, eta egituratu dutela sistema hori, ez? Neurri batean baita ere ezkerretik hori, esan nahi dut ez da bakarrik eskumak esaten duen edo egiten duen kontu bat, ezkerrak ere oso, eta gaur egun oraindik ere, oso gutxitan du, hartzen du kontutan edo errekonozitzen du, badagoela lan produktibo bat eta lan erreproduktibo bat. Jendea sortu inbar da, lanera ondadien, ez da? Eta langile mugimenduaren borroka historiko, mugarri eta mitikoa, beti eskoletan ikasten dugun hori badakigu zein dan, eta da zortzi orduko lanaldiaren lorpen handia, ez da? Bueno, gaur egun, leku askotan, ja fantasia bat bihurtu dena, ez da? Baina zortzi ordu lan, zortzi ordu lo, eta zortzi ordu hiritar izateko, aisiarako, militantziarako, hori izan eskakizun laboral garrantzitsu bat izan dena, ez? Eta oraindik ere behar bat izango dena. Baina, ezer gutxi esan da, iturri horietatik, ezkerreko iturri horietatik, lan erreproduktiboaren 24 orduko non-stopeko lanaldia zatikatu beharraz, konpartitu beharraz, murriztu beharraz. Bai? Gaur egun badakigu, eta hemen daten moduzka baditut, baina ez ditut emango, bueno, ba, lan ere muan eta EAen bertan, ez da? Langileen egoera, prekarizazioa gero eta handiagoa eta nabarmenagoa den honetan, bueno, prekarizazio orokor horren barruan emakumeak direla, prekarizazio hori areago
bizi dutenak, ezta? Apuntatu besterik ez dut egingo, baina lan erreproduktiboari dagokionez eta zaintzari dagokionez edo lanaren eta etxearen hori ere zalantzan edo bueno, kritikoki begiratzeko termino bat izango denez, arteko kointziliazioaz hitz egiten denean, nolabait, nolatan sarritan gobernuetako politika kontziliazioaren bueltan bihurtzen dian emakumea etxean edukitzeko ustez laguntza sistema bat. Eta hori, bueno, datuetan oso nabarmena da, ezta? Azkenean kontziliazioa nork egiten duen, ezta? Nork dituen lanaldi partzialak. Ez behar bada kontziliazioa operatu duelako, inposatu zaiolako baizik. Bueno, esaten genuen bezala orduan ezkerrak eta ezkerreko feministek bueno, ba hor kokatu dute pixka bat sistema kapitalistaren desberdinkeriaren sorrera, alegia, lan produktiboa, lan improduktiboa. Bueno, laburrean aipatuko dizuet, asko ezagutuko duzue, ezaguna dalako eta benetan interesgarria Silvia Federici, feminista, ez da, eta honen nolabait bai egin du marxismoaren jarraipen bat, marxismoa bera kritikatuz, eta esaten du, bueno, beste termino klasiko bat sartzearen, ez? Marxek eta erabiltzen zutena. Jesus, nola da? Bueno, akumulazio primitiboa, ez da? Jaketa primitiboa, bueno, Marxek eta esaten zuten, kapitalismoa sortu aurretik dagoela, ja, bilaketa primitibo bat, ondarena, diruena, jabetzena, eta, bueno, bilaketa hori azken finean lapurreta da, ezta? Beste inori kendu pilatu eta ero sistema bat jarri, bilaketa hori akumulazioan segira, ezta? Bueno, Federicik egiten dio irakurketa interesgarri bat, eta esaten dio Marxi, edo, esaten dio, akumulazio primitibo hori ez da kapitalismoan aurretik gertatzen, akumulazio primitibo hori egunero gertatzen da. Kapitalismoak egunero egiten du akumulazio primitibo hori. Bai? Eta zen nondik hartzen du, nori lapurtzen dio. Bueno, Federici esaten du, hartzen du lan erreproduktibotik. Bai? Lan erreproduktibo hori da kapitalismoa doainik eta abnegazio absolutoz kapitalismoari emate zaion dirua egunero. Hau ulertzen da, ezta? Beraz, zein da honen esaldi nagusia orduan Federicirena? Bueno, ba, emakumeen indarkeria ezin daitekeela ulertu kapitalismotik kanpo. Bai? Beraz, kapitalismoan feminismoak ere nolabait moldatu daitekeela edo erreforma edo lege batzun bitartez kapitalismo feminismo feminista bat posible ote den, edo eta kapitalismoa feminismoaren aldarri batzuk bere egin eta kapitalismoak bere bizitza segi dezan posible bada ere, ikusten dugulako, sakon-sakoneko arazoari ez diola entzen. Bai? Indarkeria esplikatzen da kapitalismoaren baitan eta horrekin lan banaketaren. Bueno, luzatzen aituko naiz, eta hemen apunte batzuk bukatzeko egingo ditut, besterik gabe. Beste termino klasiko bate erabiltzearen, eta nik, eta hori da klase soziala, edo proletariadoa, edo langile klasea, eta nik honen aurren ez dakit zer esan, gila esan. Ze, geure buruari galdetzen badiogu guze klase sozialetakoa gara. Gu langile klasea gara, ez gara. Nor baino hobeto bizi gara, nor baino okerrago bizi gara. Langile klaseko izanik ere ez ote dugu bizitza burgesa komatxo artean egiten, ez ote dugu bizitza burgesa imitatzen, ez ote da, eta bueno, teoria hauek noski badaude, eta Podemosekoek ere asko erabiltzen dituzte, langile klasea bihurtu da klase ertaina, deitu zaio, langile klasea zara, orain ertaina zara, eta horrek ematen dizuen alako prestigio ez, ni naiz langile klasekoa, ni klase ertaina naiz, naiz eta prekaritatean egon, ze eros dezaket
aberatsek erosten duten poltsa hori, 6.000 euro balio dituna, baina nik txinoan erosten dut 20 eurotan, baina poltsa berdina da, ezta? Osea, konsumoaren engaino horretan berdintzen naiz aberatsekin. Bueno, nik hemen planteatzen dut klase soziala edo langile klasea planteatu edo, bueno, en fin, jolas bada, eh? Baina planteatzen dut ez ote dan esan beharko prekarizatuen klase bat. Eta prekarizatuen klase bat oso gauza zabala da, bai? Ze prekarizatu batzuk hiperprekarizatuak dira. Auzoan gure herrialdean, ezta? Eta zer egingo dugu zaintzarekin? Zaintza kondenatua baldin badago generoz banatuta egotera. Uste dut hau galdera importante badela eta hain zuzen feminismoak ere erantzuten diola honi, ez? Eta bereziki ba ekonomia feministaren teorietatik eta bueno, Yolanda Llobeto hortan espezialista da, ni baino askoz gehiago, ez? Eta nolabait momentu honetan nola ari den planteatzen zaintzarekin zerbait egitekotan, alde batetik desberdinkeriaren iturri delako eta beste alde batetik beste zaintza mota bat bizigarriagoa, humanoagoa, egokiagoa behar dugulako guztio. Ez dute egin beharko genuken kapitalismoaren logikatik irten alden heinean gutxienez, eta gure bizitzaren erdian merkatua jarri beharrean bizitza jarri. Eta bizitzaren arabera antolatu merkatua. Bueno, horrela esan da, esango genuke, topiko bada edo topiko bat ez, utopia bat esango genuke. Baina, bueno, hortarako bildu gara hemen besteak beste. Orduan, merkatutik kanpoko eremua. Uste dut hori oso importantea dela ezkerretik pentsatzea. Modu berean, importantea dela pribatua, zer den pribatua eta zer den publikoa berriro berplanteatzen. Ze askotan, konfusio handia ditugu, pentsatuz publikoa dela estatala, edo gobernuek egiten dutena, eta gainontzeko guztia pribatua dela. Mugimendu sozialek egiten duten hori espada publikoa, sarri askotan, gobernuek egiten dutena, baina askoz publikoagoa, uste hori ere pentsatu beharrekoa dagoela, eta hor terminoen borroka horretan ere zerbait irabazi beharra dugula. Eta bukatzen juteko, nik hemen puntu bat nuen jarrita puntu pare bat edo, baina galdera moduan bakarrik, ez? Eta alternatibak nun daude. Eta hain zuzen, ni hau prestatzen ari nintzela, alternatibak nun daude, dugun daitezke, ni bakit badaudela, ba, olatz daño behitiak, ia zemandako itzaldi ikaragarri eder hartatik apuntea hartu nituen, bueno, lagurpena hindu eta orduan aurreratu dit niri lana, ez? Baina alternatibak badaude eta alternatiba dia behetik, ez da? Eta gero uste dut, bueno, pentsatzen dut, Albert Botran, kupekoak ere, behar bada horretaz hitz egingo digula, ez? Uste torba dagoela eredu bat, erakundeetan, instituzio publikoetan boterea hartzen denean, mailarik bajuenean, demagun, udaletan, zer egin daiteken edo nola antolatu daiteken alternatiba, ezta? Nola baite, subirautzak azpitik, edo esaten duten akupeko jendeak, ezta? Subirautzak azpitik gora hasi bat. Mila eremutan, hasi energiatik, lanarena, kultura, inmigrazioa, txebizita, komunalismoa, elikadura, edo izan daitezken guztiak. Uste dut Euskal Herrian horrelako esperientziak ere badirela eta ari direla egiten eta interesgarria dela ezagutzea. Eta nik bukatuko dut, bueno, labur esaten, bueno, ezin aipatu gabe jo naitekeela, bueno, ba, feminismoak eraldaketa ezkerra nazio ikuspegitik ere zer esan beharko lukeen, ez da? Hori Julek esplikatuko digu gehiago, baina uste dut, aipatzeko modukoa dela, feminismoak badula ze esana nazio eskapenean Euskal Herrian, baduela ze esana bake feministaren bueltan, eta bilgune feminista ari da horretan lantzen, eta proposamen interesgarri eta benetan kontuan hartzeko egiten ari direla. Eta aldi berean, ba, bueno, ba, Rosa Luxemburgoren garaian, feminismoa eta sozialismoa, eta nola baita, edo emakumea eta proletargoa,
bi menperakuntza, handi berean, persona berean edo kolektibo berean bizizian bezala, guztiok bizi ditugula menperakuntza anitzak, batzuk besteak baino gehiago, ezta? Gorputz berean, bai, eta talde berean, ezta? Eta bueno, horretan emaixu izan dugu Angela Davis, ezta? Planteatu duenean, emakumea, arraza eta klasea, ezta? Eta uste dute guretzako ere galdera bat bai izan daitekeela, ezta? Generotik eta klasetik eta nazio askapen moduan, eta nazio askapen moduan, barruan sartuko nituzke baita ere, hizkuntza eta kultura, nola artikulatu daitezken borroka horiek, ezta? Eta, bueno, azken finean, ezkerraren egin beharra, eta nik uste dute feminismotik alaberrez igaro beharra duela, feminismoa dela momentu honetan erantzunak teorian eta praktikan ematen ari den ba, mugimendu nagusienetako bat, baina azken finean uste dut ezkerrari, ezkertiarroik geratzen zaigula galdera orokor batekin bukatzeko, ez da? Edo esaldi orokor batekin bukatzeko, ez? Blokeak erori ziren, teoria handiak erori ziren, sinismen handiak erori ziren, absolutuak erori ziren, bai? Eta nola berrera eki behar dugun ezkerra. Ispiluan begiratu eta lotxez ezintzeko beste behin, ez da? Eta uste dut lotxez ezintzeko horretan, nolabait zerbait duin eta zerbait justu egiteko horretan, ba, feminismotik igaro beste remediorik ez duela, ez da? Errepikatuko dut, hasierako provokazio hori, alegia, lehengo sozialismoa, oraingo feminismoa da, edo izan berko. Hala? Bueno, mi esker gombida benagatik, hemen izatuko, jarraitu duet, jasa jabe izatuak. Ba hori, xasiko nahi zere, ezkerreko eraldaketa feminismotik zer esan nahi horre. Horain arte, ezkerreko arazo nagusia, guztien ari gian moduan, bueno, klase borroka izan da, baina ez edozen klase borroka. Ni hori azpimarratzen anakot batetik, eta noski horren aurrean hain bat edo pare bat proposamen egitera, bai? Zentzu honetan, klase borrokari ulertu da, bueno, oso era zehatzean, bai, gizonak menderatuak dituen klase borroka, da, Ugazabaren kontrako borroka hori, baina klase borroka zentzatzenakoan ez da inoiz adibidez gizon emakume klase borrokari buruz hitz egiten, ez? Noski ez dalako ulertu izan tradizionalki gizon emakumea klase bat moduan. Bai? Bi izaki bezala bezik, ez? Bi izaki desberdin. Eta bueno, horretan sartu gona ditu zen egin, ez? Zer diran klaseak eta ze klase borroka eukitu gura nire dero ezkerrak ezin dituen esango genuke bere erdigunean. Eta hor lehenengo puntu bat, bai, enez oso sakon sartuko, baina hor galdera da, eraldaketa ezkerretik egiteko bailen neurria izango litzatekeela eta ezkerrepikatzearen astea ja identifikatzen ezkerran bertan dagoen misoginia, bai? Dagoen misoginia. Badagoena noski estrukturala dana zergatik patriarkatu batean bizitzelako eta kontua da sozialismoa hitz egiten dela, kapitalismoa hitz egiten dela, anarkismoa hitz egiten dela, baina ez da patriarkatua hitz egiten. Eta hori ikaragarria da. Hain zuzen ere, klaro, patriarkatuan bizitzelako eta horren naturalizatua daukagu, ez duela inerdutza egiten patriarkatuan. Ezkerretik ere, osea, horren kenok izan feminismotikan, bai, feminismotikan horri inerdutza egiten da, baina feminismoa sartzen den arte, patriarkatua sistema, bitrazko sistema mendeatzaien moduan, ez da sartzen, ez? Eta gaur ere, kostatu. Eta hor, klaro, hor zer da ezkutatzen dan azkenean, ba, gizon edo sujetu proletario horren barne produkzio sistema. Bai? Hau da, emakumea. Hau da, familia. Hau da, bere ongizatea berez, nola lortzen du gizon proletario horrek. Hori da galdera. Bere ongizatea produzitzen duena, bere prestigioa sortzen duena, bai? Eta guzti hori mantentzeko baliabideak ematen dizkiona, familia eta emakumea da. Ugazabaren produkzio sistema bera aplikatzen dute zentzu horretan gizon langileek zenbait, gizon langileek sartzen direna kategoria horretan, bai emakumearekiko, emakumearen figurarekiko.
bai? Eta ideologia marxistan, anarkistan eta ezkerrekoetan, esan bezala ez du produzitzen, bai? Emakumeak erreproduzitu egiten du. Gizon langileak emakumearen lan indarraren bidez lortzen du, baina ongizatea, bai? Eta hori esklabutza deitzen da, bai? Hori esklabutza deitzen da. Hora, doainik egiten den lana. Sistema esklabistetik dator eta hori da haien ez daugarria, bai? Eta zergatik esaten dut, balio marxistaren teoria ekonomikoan, bueno, ez da anarkismoan, eta ez da lako esaten nork eta nola produzitzen dan humanitatea. Hori kontzeptu hori desagertu egiten da, zer guztela, humanitatea badator egina datorrela, ez da? Baina humanoa ez da egiten, oza, humanoa ez da jaiotzen, humanoa egin egin behar da, bai? Pertsona bezala, gizona bezala, edo pertsona zibilizatuak bezala, egin egin behar dira, baina kontua nork egiten ditu, ez? Makinak ez ditu egiten, bai, nork egiten ditu pertsonak, nork egiten du, nork produzitzen du humanitatea, ez? Eta galdera, printzipioz oso simplea den hori, ba, ez da agertzen. Ez da agertzen azken mendeetan, eta bai, esango genuke, nosko bigarren mendean ja, kapitalismoak indarra hartzen duan enean, ba, hainbat arrazoiren gatik, ba, pixkanaka erdigunera ekarriko dugu, bai? Orduan hor zentzu horretan, eta datuetan esartzea den, baina lurraren 80% emakumeek lantzen dutela jakiteaz, eta patriarkatuaz ez hitz egitea esan nahi, harrigarria da, bai, ez hitz egiten dugu kapitalismoaz, baina eske emakume pobretuzki horiek emakumeak dira, hau da, beraz, beste sistema badago, ez bakarrik kapitalista hor azpian, beste sistema badago funtzionatzen, zeinaren bidez, bigarren mailako mendekotasun bat egiten da, bai, berriz dut, patriarkatua izena duena, baina, agertzen ez da. Orduan hor, dimentsio asko dituen ez noski, menderakuntza sistema hori bezala, edo menderakuntza sistema politiko guztien bezala, ni dimentsio bat hartuko dut, prinsipioz klasearena, eta gero ja pasako nintzateke bigarren puntu nagusira dala ze proposamen, ez? Hau da nola egin eraldaketa hori ezkerretik, eta proposamen bat hartuko feminismotik eta proposamen pare. Orduan, klasea kategoria ezkerrean hori beti ulertu izan da termino sozioekonomikoetan, baina egia da ere, gara ere, Engelsek bere momentuan esan zuela, hori ere oso azkarraztu dena, emakumea dela, berez, klase borrokan dagoen lehen klase zapaldua, bai? Hori jendela familia. Baina hori ezkerrak ere, bueno, azku izan du, bai, ezker, hegemonikoak, eta orduan hor, bueno, askotan egiten dugun galdera, ez dut ezkerreko gizonek eta eskuineko eta mantenean, ez? Zemen Espainiarekin asko egiten da, ez? Hau da, zer dute Espainiar ezkertiar eta eskuntzar, bueno, ezberdina, zer dute ezkerreko gizonek eta eskuinekoek amankon dunean, ez? Ba, ez batak ez besteak ez dutela botererik galdu nahi, nahi? Proletarioek ere ez. Eta hor Marxek esaten zuen, bai, pobrek ez dute zintzoak izan nahi, burgesak izan nahi dute, nahi? Osa, duan, eta bueno, bintzat hori esaten zuen, hau da, konturatzen zan hortaz, ez? Eta antzekoa gertatzen da ere gizon emakume klasearekin, bai, normalean gizon zuri langileek ez dute emakume edo beltza izan nahi dute gizon zuri aberats, bai, horrela da. Orduan, zentzu horretan, gizon emakume klasea, nik argudiatuko etena da, bitik eka bere momentuan egin zuen moduan klase politikoa dala, gizon emakume diferentzia hori ez da diferentzia, baizik eta mendeko tasun bat, eta hori argudiatu beharrekoa edo, bueno, uztartu beharrekoa da, gizon emakume klasea ere klase sozioekonomiko bat dela. Bai, Ugazabala, Nigeria bezalakoa, eraiki den klase bat, bere mekanismoen bidez, bai? Orduan, zergatik ezabatu gizon emakume, zergatik ezabatu da, oda, klase borrokaren historia honetan, gizon emakumeen klase borroka, ez, zergatik. Atera da ezkerreko ideologietatik, ez? Bueno, pues, hor beti aztu ezin deguna, kapitalismoan ez degunako azten, eta da hori Ugazabak ez duela boterea galdu, gizonak dutenek ere ez. Orduan hor, sistema kapitalistan, Ugazabaren bakea langilearen violentzia dela, argi esatu dute langile askok, eta Ugazaba gehieneko bukatzen dute noski, eta eraberean sistema patriarkalean gizonen bakea emakumeen violentzia dela argi daukagu emakume askok, gizon gehienek hori bukatzen badut ere. Gizon emakumeen dira kategoriak, bai? Jarri orain, ni kategoriak dira. Ugazaba langileria bezala, zuri edo beltza bezala, europear edo euskaldun bezala. Orduan, gizon emakume kategoria, Ugazaba langilea, zuri abeltza, kategoria soziopolitiko eta ekonomikoa dira.
eta hau da, ez dira kategoria zientifikoak, ez dira kategoria biologikoak. Nahi hori da kontua esaten denean kategoria sozioekonomiko eta politikoa direla, nahi du ez direla kategoria biologikoa. Bai? Lehen ere pobreak uste zen kategoria biologikoa zela. Orduan, gizon emakume zuri beltzau gazaba langilea esan moduan, eta ja bere momentan bitikik esan zuena, ez dute, kategoriaik ez dute diferentzia artikulatzen, esplotazioa artikulatzen dute. Bai? Horratik kontuz diferentziaren, fin, ospakizun guztiekin. Gizon modernoaren figura zentzu horretan, eremu publikoaren ideiaren bidez, eratzen da, horre komentatu duen moduan loreak, eremu publikoa berdinen eta arrazoiaren eta arrazionalen eremua da, bai? Eskubideena, beraz. Baina, klaro, gizon arrazionala eta librea existitzeko, ez arrazionala eta ez librea den zerbait existitu behar da, bai? Emakumea. Eta noski espazio pribatua. Nun hor, ez da legerik egongo, hori garren mendean, noski azten direnean, ja, bronkak sartzen hasiko dira, eta oso pixkanaka legeak, bai, inkluso familiaren ere muan ditutu, baina oso pixkanaka. Orduan, ugazabak ugazaba izateko esklabua do langilea behar duen moduan gizonak gizon izateko emakumea behar du, bai, zuriak zuri izateko beltza behar duen moduan, eta hori, logika hori ulertu behar, da, ze logika berdina da. Logika berdina da, kategorien logika hau, eta gu gizarte eta giztaki simboliko bezala horrela artikulatzen dugu errealitatea, kategorien bidez, bai? Baina hor guk eratzen ditugu kategoria horiek, helburu batzuekin, batzutan inkonstienteki erreproduzitzen ditugu, noski, hori ez dela zinezka izan bentzateke, baina helburu batzuekin sortzen dira. Hau da, hemen esplikatzen nahi, hau da, patriarkatua ez da despiste ez gertatu esan nahi, bai? Osa, argudiak eta dagoela mendez mende, gaur daño eta egunero argudiak. Na, telebistan, anuntziotan, bai, eko guztietan dago bersortze hori. Orduan hor, kategoria hori nola eratzen da, nola eratzen dira kategoria horiek, ez? Bazentzu honetan, emakumearen da jaio eta lua, edo kolore beltza, den du. Dugula erabakitzen denean, bai, emakume edo beltza marka jartzen zaigu, eta orduanik historiaren protagonistak izateko eskubidea bukatzen zaigu. Gure gorputz osoa seksualizatua edo razializatua, beltza baldin nazioa geratuko da. Eta orduan, ez dingo gara, behar esan izan deten moduan, ez zuzendari, ez gudari izan. Gu izango gara, zuzendari beltza, edo gudari emakume. Baina, gudari eta zuzendaria. Emakumeok ez gara iniz, gatazka politikoaren protagonistak, ez izagutzarenak, ez historiarena, ez justizia. Baren, justiziaren subjektu ere ez gara dako. Historiaren protagonistak zaintzen ditugulako. Horratik emakumeak ez dira gizonekiko diferenteak. Ez dira esplotatuak. Alua izateagatik edo beltzak izateagatik. Ugazabak langileak esplotatzen dituen bezalaxe ez hau barri zehatz batengatik, hau da, produkzio tresnak ez izateagatik. Edo, gure kasuan, zakila ez izateagatik. Bai? Dira ez, edo, erazal beltza izateagatik. Hau da, hartzen da ez hau barri bat eta horrik kan, eraikitzen da desberdintasun hori. Bai? Gabezia hori. Bat egura ukazerra, besteak ez dauka. Eta horren arabera, egiten dugun menderakuntza sistema hori. Bai? Ze ez imaginatu emakumeak eta gizonak existitu direla beti. Zuek horretik txatzen duzien moduan. Bai? Hori oso, hori sortzen juten da, eta undaka urte irauten du, eta ez esan, zer esan direz, gizon modernoa eta emakume modernoa, eta gaur kontzentualizatzen dut modernoa, bai? Hori, enbora pila bat behar du. Bueno, orduan, seksualen arabera antolatzen den gizartea, hau da, gizon emakume kategoriaren arabera lana eta prestigioa, zaintzen, zatitzen duena, deitzuna, heteropatriarkatua, arrazaren arabera antolatzen den gizartea bezalakoa da, arrazista. Eta hemen, ja, gaur egun, arrazakeria ez dugu kultxio bezala kontsideratzen, ez da? Ez? Bueno, pues, heteroseksualitatea ere ez da kultxio bat, ideologia bada eta praktika multzo bat, arrazakeria bezala. Beltza langilea emakumea ez da beraz diferentea mendekoa baizik, eta emakumeen menderakuntza soziopolitiko eta ekonomikoni esaten zaio normalitate demokratikoa, hor zeo zer sondurak ere bakearen inguruan, ez bakea demokratikoa. Patriarkatuan zer gertatzen da bakea emakumeen kontrako biolentzian oinarritzen dela, sistematikoki, esan edo daude datuak, bai? Sistematikoki, eta behar intentzio berezi. Eta orduan hor, demokratizazio feministak ze esan nahi du, ba, estatu gintza feminista abian jartzea, jazu zenean zen bigarren partea basa gama ez, edo egin dugu lagazkat, eta jama, seguro, juntza izkidala. Eta, hemen zergatik lotzen dut nik
zapatean, ez? Demokrazia, oza, estatu mintza feministarekin, ze gure demokrazia patriarkala da, ez da inundi esaten, baina ez da demokrazia. E, kapitalista baina, patriarkala, sobre todo, bai? Eta hori ez da batu egiten da ere, ez da adjetib hori desagertzen da. Horregatik ere esatetenean estatu feminista, klaro da, derebe. Bai? Osa, da, eske gaur egun patriarkala da, eta izango da, ez baldin badugu despatriarkalizatzen, ez baldin badazio zer egiten. Ez? Osa, mekanismoak aurrera egin modu. Eta zesan nahi berez patriarkatua hola oso oso laburrean gizonen gobernua. Bale? Gizonen gobernua, gizonen gobernatzen dute, eta lan ikusten da, gizonen gobernatzen dute. Ego okupatzen dute espazioa, gizonen gobernua eta patriarkatua. Orduan hor, horregatika, estatu bintza feministan, demokratizazio feminista batean, hor zein da helburua, emakumeek gobernatzea. Emakumeek ere, emakumeek gobernatzea. Bai? Eta orduan hor, gobernuaz ari gerala, nork gobernatu dezake bere burua. Bueno, pues, ahalmen politikoa duenak. Ez? Identitate egituratua duenak. Gobernatu dezake. Eta noski mailaketa kontua da, bai? Identitate egituratuenak dira baliabide eta botere gehien dutenak. Gizonek emakumeen aldean, ugazabek langilerien aldean, Espainiar eta Frantzia estatuek euskal komunitate politikoaren aldean. Identitate egituratua da estatu nazioa, identitate ez egituratua da nazioa. Bai? Identitate egituratuek dituzte eskubideak, autoritatea eta legitimitatea. Zergatik elementu horiek egiturari atxikitzen zaizkiolako. Bai? Eskubidea, autoritatea eta legitimitatea egiturari atxikitzen zaio, horregatik identitate egituratu egin buruzari naiz. Horregatik estatuek dituzte eskubideak, ez nazioek, munduan, bai? Horregatik izonek dute identitate egituratua, ze patriarkatua dute, gobernuak, legeak, erakundeak, dirua, armak. Bai? Ugazabek dute identitate egituratua, enpresak, bankuak, produkzio baliabideak. Bai? Emakumeek ez dute, ez estaturik, ez bankurik, ez legearen monopoliorik, ez ezer. Ez ezer. Un kapital ekonomiko kultural eta simbolikoaren produkzioan, kapital ekonomiko kultural esan nahi da botere desberdinak, botere ekonomikoa, kulturala, simbolikoa, eren produkzioan eta birbanaketan, esaten dugu datzala ongizatea, behintzat ezkerretik, ezta? Hori, ezin dute nazioek egin egituratuta ez baldin badago, bai? Ongizatearen, prestigioaren, autoritatearen produkzioa eta banaketa sistematikoa egituren bidez egiten delako. Eta berdina aplikatzen da patriarkatuan. Bai? Eta horregatik da proposamena estatu gintza edo euskal estatu gintza feminista da, ere ulertzen dalako horren esan batean moduan demokratizazioetan herria estatalizatua dagoelako. Bai? Eta demokrazia batek ez dut funtzionatu oso, oso, oso estatu potenteekin. Bai? Herria estatalizatzen du, lehen esan duen moduan ere loreak estatua ez da gobernua edo publiko, erakunde publikoa. Estatua egunero egiten dugu, bai klaseak ematerakoan azterazeta behin. Edo berdintzai puntuan ikistinganean edo zein esitara, ez, gukiriek esaten duen moduan. Eta orduan horregatik estatu bintza feministarena. Eta hor, nik hiru fasetan, hau da behin-behineko oso proposamen, bueno, azalekoa, baina hiru fasetan ordenatu dut, bueno, estatu bintza hori edo prozesu hori edo bide hori, ez? Lehenik eta behin hasiko naiz azken fasearekin, hau da, helburu nagusia zein izango litzateke, gero tarteko helburua eta epe laburreko helburua. Bai? Eta hor, nola, egin zea, epe bakoitzean, ez? Adun, epe luzerako oso luzerako helburua, zein da, ba, gizon emakume klase politiko eta sozioekonomikoa desagerraraztea. Bai? Klase sozioekonomikoa, eta bazta balangileria, eren desagerpena, klaseien desagerpena nahi dugun moduan, nahi ditugu beste menderako zonderotako klaseen desagerpena. Bai, gizon emakume klase politiko eta sozioekonomikoa desagertaraztea, eta zer bestela patriarkatuarekin ezin dagokatu, gizon eta emakumeak dauden bitartean. Bai? Oda, sexuaren bidez, biztartea ordenatzen dezun bitartea. Bai? Orain pixkat horretan horren barren esartuko naiz. Emakumea eta gizonen arteko diferentzia menderakuntza soziala, ekonomikoa eta kulturala da. Bai? Batzuek eta beste duten hezkuntza maila edo prestizio maila diru sarreren araberakoa da. Ugazaba eta langileekin gertatzen den moduan. Bai? Baina badakigu geroz eta hezkuntza gehiago eduki edo geroz eta diru sarrera handiagoa izan, desberdintasun hori ere txikitzen dijoala. Bai? Geroz eta diru sarrera gehiago, kultura gehiago, prestizio gehiago ere badakazu.
bai, horrela funtzionatzen du, hori da kapitalaren birsortzeak nola, oda, botereak nola birsortzen dira, bai? Eta relazionatu daude botere desberdin horiek. Orduan, botere horiek beste era batera birbanatzen dituzun denean, klaseak ere, bai, ezabatzen edo difuminatzen duaz. Hau da, ez da berdin ezatea, beltz pobre bat edo beltz aberats bat, bai? Edo gehi pobre bat edo gehi aberats bat. Eta baina hori oso dut nahi ikusten da, zi, bai? Orduan, ez da, maiaketa horretan. Lehen esan moduan, gure gizartean gau, emakumeek soldata basuagoak edukitzea eta lan jardunaldi bikoitzak egitea sexu kategoria horren bidez egiten da, sexu kategorian oinarritutako diferentzia bada, bai? Eta diferentzia hori, hau da, lehen beltzak eta zuria bezala, lehen beltzak utxeago horratzute beltzak, bai? Guk alua dukagorako. Orduan, hori estatuak bermatzen du, baina gizarteak egiten duelako, bai? Hau da, horregatik ere hemen estatuarekiko desadostasun badaukat Marxekin, normala da, berak emeritzen arren mendekoa. Da, bai? Orduan, estatuaren violentzia, gizartearen violentzia da. Zer gertatzen da, gizona baldimazea egual etzean behatzen, baina emakumea baldimazea bai, ze violentzia zu betxean daukazu. Orduan eso, deke el Estado tiene monopolio, emakumearen zako ez da inoiz horrela izan. Ze guretzako violentzia gehiena komunitatetik etorri da, beti. Beti. Zer gertatzen da, estatuak oso era eraginkorrean egiten duela violentzia eta aplikatzen duela violentzia, klaro. Orduan, baina netzako hori oso desberdintzea, estatua violentua da, edo estatuak oso era eraginkorrean mamintzen du violentzia, oso garrantzitsua da. Ze komunitateare violentua da, eta beti izango da violentua. Bai? Orduan, kontua da, nola kontrolatu violentzia hori, eta ez komunitatea desegin. Eta orduan, estatuarekin zentzurretan berdina, ez? Osea, logika, pentsamendu logika berdina izan gantzateke, batez ere lehen esan bezala demokraziak estatu oso potentzia behar dituelako eta demokrazietan herria estatalizatua dagoelako, bai? Eskola publikoa dago, osasungintza eta abar, hau da, estatalizatua gaude. Bai? Orduan, hemen galdera, nola lortu emakume gizon kategorien desagerpena, ez? Epe luzerako hori, bueno, pues tarteko fase horretan, ez? Bigarren fase hori eperdirako helburuetan, beste bi pauso. Bat izango litzateke, hain zen ere, sexu kategoria politikoa desagerparaztea. Bai? Arraza kategoria gizartea antolatzeko onartezina den bezala, bai? Sexuaren arabera antolatutako gizartea, gurea, emakumearen esklabutzan oinarritutakoa, desegitera. Eta orduan, zentzu horretan hor, adibidez, 80. hamarkadatik hor estrategia asko proposatu dira eta aurrera eraman dira queer mugimenduaren aldetik, bai? Eta queer mugimendu eta praktika multzoen aldetik, bai? Eta transfeminismoak proposatutako estrategia eta praktika multzoak, generoak, deusestatzeko edo biderkatzeko, bai? Baina kontua da, ez izateko dikotomia menperatzaile bat, bai? Eta orduan, hori nola egiten dute, hori egiten dute bisexuen arteko desberdintasuna deusestatzen, bai? Bai transitoa egiten, bai gaur egiten duen ez dira emakumea, edo ez dira emakumea, bai? Eta un sistema patriarkatuak hau sistema apurtzen, bai? Zer, ez duen moduan, klaro, medikuntzan eta dana jatzen ganetik gure kategorizazia segituen egiten da, bai? Eta, gure identitatea, hau da, lehen ikarri ditzen dena gure bizitzanak izan edo emakumea da. Ez dugu zera dakete, baina hori, lehen momentu. Eta orduan, praktika multzo berriak asmatzeaz gain, hau da, queer mugimenduak egin duena, zer behar da praktika horiek ezagutza bilakatzea. Ezagutza esan denean, ezagutza teorikoa barne, bai? Hau da, ezagutzea orain arte heteroseksualki pentsatzea izan delako. Heteroseksualki izan nahi da, gizartea biseksuen bidez pentsatzea, hau da, gizona desberdina dela eta emakumea bestera batera. Bai, eta horrela teorizatuta dana. Bai, zientzia, bai, filosofian, bai, filosofia politikoan, soziologian, dan. Bueno, psikoanalizian, nite kuento, teorizazio guztiak, datoz, oinarrituta daude, sexu banaketan eta sek aldua duten, izango dira, gizaki ez moralak, irrazionalak, eta abar, eta zakila dutenek izango dira, arrazionalak, autonomoak, eta libreak izateko aukera izango dutena. Bai? Eta lehen esan bezala, claro, gizona librea izan dadin, ezagutza eta eskubideak lortu ditzan, demokrazia eta ongizatea ezur mamitu ahal izateko, beti baldintza, beti gure teoria guztietan dela 400 urte, izan da emakumeen esklabutza. Teorikoki eslizituki ez nago asmatzen, osea, bada hartu, Ruso hartu nahi zutena, eta horrela da. Bai, Sofia, Emilio, horrela eslizituki. Orduan, gure demokrazia patriarkalako oso argi guztien digu txikitatik, eskolako jolas garaitik, ez garela sekula protagonistak izango.
futbola, tenisa, saskibaloia telebistan ikusten ari, ikustean aredi uzten digute buez garela kantxaren erdia hartuko dutenak. Historia irakasten digutenean aredi uzten digute, historia horretan emakumeentzako ez dagoela lekurik. Guk ez dugu ezer asmatu, ez gara pentsalariak edo zientifikoak, neskameak eta eunukoak esaten du bitik. Bai? Ez digute publikoan hitz egiten irakatsiko, ez utziko, eta menderakuntza hau gure historiak, hau da, gure jakituria mendebaldarrak, sortu eta justifikatzen du egunero. Hori da garrantzitsuena, lehen esan dugu moduan. Ez dago akumulazio primitiba. Da, eguneroko akumetaketan, eta praterretuan berri hau egunero gertatzen da, ez egun baten gertatu zen, eta hori lanik horrela ez. Egunero gure ekintzen bidez, eta ezkerraren ekintzen bidez, bai? Eta ezkerraren diskurtsoen bidez, eta abar, eta abar. Zer bestela, ezkerra ez balitz patriarkala orain dela asko, ja, ez dintetekera, gai gauden lekuan egon. Eta, nien, karo, eskuina noski da patriarkala, bai? Arazoa ez da hori, arazoa da ezkerra patriarkala, sistema patriarkala batean mendeak eta mendea, bai? Eta epe laburreko helburua asko pasena ez. Azken pasea, izango ezatekena lehena, eta epe laburreko helburuekin, epe laburrekoan, txokten izan, baina, gutxi gora bera laburrak, eta da kontratu sozialaren austura hori. Bai, hau da, gure gizartea kontratu heterosexualaren oinarritutako gizartea dira, bai, non alua dutenek edo beltzek berdin zait doainik egingo duten lan, eta zakila dutenek soldata eta prestizioa jasoko duten. Hori da kontratu soziala, hori da liberalismoaren teorizazio estupendu hori, bai? Kontratu sozial honen arabera, gizon hori emakume bat dagokio. Bere zerbitzari emazte zaintzaile izango dena. Bere objektua. Kontratu soziala beraz, kontratu sexualean du oinarria, hori Peitmanek teorizatu zuen. Kontratu soziala gerta dadin, gizonak libre eta autonomo izan daitezen, emakumeek gizon hauen zaintzaile izan behar dute. Bai? Haien mantenua, haien zikinkeria garditu, haiek zaindu eta haien beharrak asetu behar dituzte. Tensan dana. Musu truk. Osa, esklabutza. Noski, bestela zertarako erdigitu gizartea beltz eta zurien artean, beltza kategoria dutenek zuria kategoria gara baten zerbitzariak izateko ez bada. Bai? Eta berdin duzen kategoria, zerbitzak eguren kategoria bat ari ez, potolo eta regalen artean. Eta gizarte oso egote erdibituta, potolo erozkete, soldata batzu eta regalen beste batzu, eta horrela dena. Baina, ridikuloa dana, hori da, egizan eta emakumeen inbertatzen dana. Eta zuri eta beltzekin orain dago ikusten dugu. Gutxi bat, abera, argiago, ez guztiz ere ez, baina... Orduan, hori nola erauztu kontratu soziala? Kontratu sexuala apurtuz. Eta nola apurtu kontratu sexuala? Bueno, ba, era asko daude, horietako bat esan dugu dala generoen desagerpen horren edo difusio horren bidez, eta bestea, azken aldean, esaten ari dena eta da, posizio berrena. Bai? Hau da, emakumeak leku guztietan daude. Gobernatuak, baina leku guztietan daude. Ez gara minoria bat. Orduan, leku guztietan baldin badaude, egin behar dana da, aldatu gure egoteko era leku guztietan. Eta hor dauden leku guztietan, erabakitzen hasi. Eta erabakitzen hasten baldin badaude gauden leku guztietan, orduan gobernatzen hasi dugu. Ezte, egon ba gauden leku guztietan, eta gobernua ez da ejekutiba. Estatua ez da ejekutiba, estatua leku guztietan dago. Estatua, bai. Orduan, hori da kontua eta huegon ba gaude, orduan, nola hain zuzen ere egoteko era aldatuz. Eta hor, exigituz eta mekanismo desberdina jarriz, leku bakoitzean, erabakiak hartzeko hor gaude leku guztietan. Hau da, erabaki guztiak pasa behar dira emakumeen eskuti. Berdin zait sindikatuetan, berdin zait zuen etxean, berdin zait nun. Bai? Hau da, enpresa baten, elkarte baten, dana-danakoa. Hau da, astea ja, erabaki zen. Eta, eta gainera, despatriarkalizazio prozesu bat egon behar denez, beto eskubidea proposatzen dituen. Bai? Hau da, emakume hor dauden leku guztietan beto eskubidea edukitzea. Eta hau, proposatu da denez, Eskozian proposatu zuten bere momentuan, karboi eta hauek, parlamentu independentea baldin bada, bi parlamentu, parlamentu bat emakumeena, eta beste bat mistoa. Eta emakumeen parlamentutik dena pasan da. Bai? Eta gero jugu da mistoa. Osa, klaro, porque despatriarkalizazio prozesu ikaragarri bat egon behar du. Eta arduan, ja, bukatzeko, berriz pixkat helduz hori ez, guztion bakea, guztion ongizatea, ez da gure bakea, ez? Hori gazten hilabetetan ere mugimendu feministak izaten duen, hau ez da gure bakea, bai? Zergatik guztion horrek unibertsalari egiten diolako referentzia. Eta unibertsala zer gertatzen da, gizona dela. Eta gizona unibertsala.
Orduan, feminismotik esan nahien kate objektibo eta egiazkori, hau da, gizon ona, gizaki ona, publikoa, kulturala, autonomoa, arrazionala, bla bla bla, iruzur bilakatzea du helburu feminismoak, bai? Zientzia eta egia, deituriko horren arte, botere formalizatua bilakatzen du feminismoak. Ideologia botere informala, gizona partikular bortitza, arrazoia menderakuntza formalizatuaren mekanismoa, eta unibertsaltasuna menderakuntza simbolikoaren gune kontzeptuala. Horregatik nago ni unibertsaltasunaren kontzeptuaren oso aurka. Estatu gintza feministaren galdera zentzu horretan, ez dira beraz ezker mainstream edo modan dagoen ezker demokratiko liberalaren galderak, bai? Hau da, zer baldintza bete behar dira politika publiko batek eragiten dituen pertsona horiek guztiek politika publiko horren eraketan berdin parte hartzeko, edo zer nolako arau eta asmo izan behar du hizlari arrazionalak eztabaida demokratikoaren bidez legeak eta gizartearen antolaketa denon artean eta violentziarik gabe egiteko, bai? Edo zer nolako kuotak ezarri behar dira emakumeen parte hartzea armateko. Demokrazia, kristau, kapitalista eta patriarkalaren galderak dira. Ez dut uste alde batera utzi behar direlik, baizik eta identifikatu behar direla. Ze, kristautasunak ere oso galdera honak dauzka, askotan izan da, Osa, baina, identifikatu behar dira nondik datozen, bai? Euskal Estatu Gintza Feministaren praktikan, edo praktiken multzuen artean, desluego batzuek ondorengo galderak dakartza. Adibidez, Euskal Estatu batean kultura aniztasuna nola ulertuko da. Ze gizon emakumen arteko desberdintasun sozioekonomikoa eta simbolikoa balio kultural bat da. Kau, baina nena kultura gaina arte, gizone pentsatu duten, esan nahi, patriarkatua ez daugarri kultural bat da. Bai? Kulturala da. Orduan, zer esan nahi da ezkerretik multikultia defendatzean, ez? Kultura diferentzia, kontuz horrekin, ez? De igual berriz terizatzen ari da mekanismo pila bat, zan nahi, eman ditugun aurrera pausoak, horregatik jaten dut, kontuz, ze badaude diskurtso asko ideia honak ekartzen dituzena, baina ez dituzgunak denak horrela hartu. Bai? Hau da, filtratu behar dira. Emakumeak produzitzen baldin badugu humanitatea, esan bezala humanoa ez dalako jaiotzen egin egiten delako, zaintza izango da orduan produkzio prestigio txuena, ez? Hau da, soldata guztiak zaintzaren arabera ezarriko dira. Adibidez, estatu gintza feminista batean. Nork erabakiko du hor bakea ailegatu dela adibidez? Ez? Normalizazioa nork definituko du herri honetan? Bai, gudariek, instituzioek, esan ez, hor denak izan abia behar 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 behar. Orduan, hor kontuz, erabakitzerakoan eta egunero erabakitzerakoan eta definitzerakoan zer dan bakea, zer dan ezagutza, zer dan ongizatea, ja mekanismo guztiak niretzako jarri behar ditugu eta konstienti izan dana izan dela pentsatua patriarkatutik. Demokrazia ere dana, inkluso justizia sozialak eta orduan berriz dira pentsatu beharko dela. Bakea desde duago izan dela pentsatua da patriarkatutik. Orduan, kontzeptu guztiak berriz pentsatu beharko direla, bai? Eta batez ere hemen inporta dutena askotan direla galderak. Eta horren beste erantzunak, bai, galderak, galderak, norenak izango dira esaten duguna, galderak, nortartuko ditu gauak,